Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno, kaixo danoi, ongi etorri. Hola, hola. Bigarren denboraldiko bigarren atalera. Qué fuerte. Los dos patitos, hemen dauzkogun bi ahatatxo honek. Bueno, el intenso. hasi gaia martxa hartzen, Andrea. Bigarren atalau, bigarren denboraldi hau. Eta, komentau beharra daukogu, bi egunetan, igandean, egongo gala... Eske, zuek lehenengo aldiz Sartadia zuzenean! Bergarako txosnagunian, Xaxau konpartxakin batera, osea, gu. Osea, gu, gure eszenatoki. Irratsaio berezi bat itxen, eta datorren hastian ikusi halko duzue irratsaioa. Bai, gonbidatu berezitxak igual publikora jaitxiko, ez dakigu hori ondio, oso ondo nola gestiono biogu. Eta, Andrea, zemoduz doia hastia? Ondo nekatuta, eske montajia eta aurrez prestaketa lanak dia... pixkat jendiakien eta hietik tira itxeko goguakin, la verdad. Jaixetarako prest, gogotxu, prest, bai, gogotxu, ez dakit. Nik ez goguakin, aberreguraldixak laguntzen dozku. Bai, hori beti da, jaixen aurreko azte buruan, egura ditxarretxen badau, indabela, guri ona. Orduan, espero dugu, jaixetan, super ona itxia. Bai, ala eta be, eukiko itxugu zilak, zuzenian ikusteko, sustitzeko eta ana. Eta gonbidatu bereziak eukiko ditugu, ez dugula aurreratuko momentu zeintzuk izango dian. Igual ez daukagulako lotuta. Baina, Andrea, nina hot jakitzia pixkatxo bat, zedan zuri jaixetatik geixen gustatzen gatzuna? Kontradiktorixua da, kontraesankorra, baina kamerinoko momentuak, kamerinoan gauzazko pasatzen dira. Gainera, asko jakingo zuen, seguramente. Gasolina latak. Bai, te punto, eraten. Andonek eta nik denbora asko pasatzen dugu batera egunerokotasunean, baina jaixetan be, hori mantendu itxenda, eta beti hartzen dugu ardurak batera. Diskutitzeko, bai, baina ondo pasatzen dugulako. Así que, eta zuri? Neri geixen gustatzen gatena jaixetan da jendiakin egotia. Osea, bai, azkenian jai giro horretan, beti elkartzen zaez, ez bakarriko herriakoekin, baizik eta herriko beste jendiekin. Eta musikarixekin. Musikarixekin, bandako kontzertua, mesedez mundu guztia igandean 12 bandako kontzertua ikustera. Kristo Millamoniakin juten da. Ni ez. Ez. Vale, ez. Eta segeixau, kortoleiaketia izaten da bai oso guai. Niretzat izaten da bastante estresantia kortoleiaketa aurreko momentua. Proiektoria badabil, ez dabil, entxufo ordenagailua, ondo entzuten da kortua. Daukatena da kristongo goa bai aurten ikusteko Zutarri Romerixia. Eske horitzu gure laguna da. Eta bertan egongo da. Eta zein da zuri geixen gustatzatzen kontzertua aurten, edo gogoa haukosuna esatu zuen nahiot, hau ikusi bai edo bai lehenengo filan. Ni bakizin dan. Posiblemente Marte Lasarte. Bai, hombre. Bai, es que neuan ordu datan, las neumak gustatzen jatu, bai. Bai, neumak gustatzen jau, gainera leire gurekin egon zanoin dela gutxien. Bai, eta erromerixarako ekresten gogoa daukat. Ez dakit daukaten gogoa, horitzekin egoteko edo erromerixek ikusteko, orduan bixak. Bixak. Eta daukat beste duda existentzial bat, Andrea. A ber, aurreko denboralditzen egon gian bastante berba itxen, sendela kirola itxen, korrikarako, osea, prestatzeko korrika, baina oin gertau da, more mandozu, jarraitzen dozu kirola itxen. Ez dut jarraitzen korrika itxen, egitxa da, daukatela gogua, baina eski, jaz daukat ilusiño bat, jaz daukat elburu bat, eta ez dut imiar karrera bat nire palo, porque ez dut behar presiño hori nire bizitzan. Bueno, zuek komentau gure sarietan, eta igual elburu bat jarribiako jau Andrea ez dakit. Irailean, inbiozu, karrera bat. Ez que no, ez dut behar karrera, ez. Baina gerixan eitzen jarraitzen dut, asko gustatzen nire aurikularrekin, hasi que hori, bai, gomendau musikia. Como buena señora, es que zukorrik eitzen dozulako ez da mundu guztiak korrika enbiar. Bueno, denbora atxoan noia ingabe, baina bai. Eta, bueno, zekarri oskuzu aztenetan komentatzeko. Ekarri ditut, bost titular, lehenengua hizkuntzakin zerikusia daukana, dala, baxua euskaraz aldarrikatzen debela, kasunetan, iparraldeko gaztiek, azterketak euskaraz inalizateko, eta hemen ere galderia da, handozuk, noiz petxan indozu gazteleraz edo beste hizkuntza baten azterketa bat? Bai, Erasmusian egon nintzenean, Mexikon, komentau notzuen, fatal. Ukinitxuan bi edo hiru azterketa, eta gainera, ikasgai baten, irakasliak esate zeban. Bakarrik bi fai ortografiko alziala inetan en plan, a ber, ez dut nere bizitzan, azterketa bat erderaz, irakaslia izan otzan. Mira, perdona, yo toda la vida he estudiado en euskera, me puedes permitir hacer unos fallos más. Eta nos dan, sí, tú tranquilo, tú me preguntas beste. Orduan, suerti haukine ban. Bueno, gaitzerdi nik ez noan hainbesteko suerti hauki. Urrengo titularrak hartzotena kulturakin zer ikusisa dauka, eta da, Bilboko LGTBIQ+
nazioarteko sinema eta arte eskolak bere kartela, zinegoak deitzen da festivala hori da, izan berean jai alditza, baina, bai. Eta araduia bere kartela, eta aurten izango da ekainako 22-29 eta, variedade ezberdinetako arte erakustaldiak egingo ditxue. Disiplina ezberdinak. Hori da. 3. hartzen dotzut, gauza bat, daukoguna, gure bizitzan oso presente dela, adimen artifiziala. Andrea Tandoni. Ama, behitu algin izan, baina ez gara listuak ez dago amizta gauza ditzen. Bueno, klaro, erabiltzen dugu gero ez eta geixo, baina ez dago lege bat erregulatzen da behena, movida honen. Klaro, eske, eta adituren bat, ezatia hau etikoa da, hau ez, tipolako gauzak. Zuke asko erabiltzen duzu adimen artifiziala. Geroz eta geixau, baina zelburukin. Baskotan txorradak. Ez que bez, nire bai. Atzo galdetu noetan. Eta beldurra maten dago. Atzo galdetu noetan adimen artifizialai, abertzen bat denbora ukibian eban, batata bat laban. Osea, aldean bilau. Batata, oza, boniato bat. Bai. Bai, tipos, hori adimen artifiziala bakarrik ez, oza, sartzeza errezetak ikustera. Hori baina errexo basan. Hor lagatzot. Laugarrena, ekartzen dut gizartiakin, pixkat loturia itxeko, jarraitzen da bela, batez, niri tokatzen jaten agaitxik, Euskal Herri mailan, desalojautadaren eraikinetan bizidean jendia kaleratzen, eta azkenian, pentsatot hori dela, arazo bat gizartiana, pertsona horrek biadabe, leku seguru eta duin bat, bizitzeko. Eskubide bada. Hori da. Eta puskasunetan ez da bermatzen, eta gero ez da jende geixo da bizbotatzen, eraikin abandonauetatik. Eta azkena, kirolak lotuta, zuk aurreko denboraldian ekarri zinuen, eta enbidizia aukidot. Eta da, bakizuke nik ez nekixen, baina ez egama izkorri mendi lasterketia. Bai, klaro. 25 urte ditzen ditutxu. 25 urte, eta gonbidatu dituzte irabazliak. Azkenen urteetako irabazlea dana. Superfuertia. 25 urte, mendizan korrika. Bueno, en fin, jendia bere guztu dauzka. Zu atrebiduko zinean itxera? Niepa, ez dut ditzen korrika kalian, inbiot mendizan, zu bai? Ez, oza, nina ez geixago asfaltuan itxekua. Mendixan? Gainera nik, belaunak eta fatal, bajatzerakuan batez be, ez. Gainera, fijo jauzengo nintzen, arri baten kontra jo, ez. Dramatik ju? Telediarixo guztietan. Igual hori da neozuna. Bai, eta bueno, nik ustot denborakin aurrera ingo dugula, eta gaur datorrela gustau jat pila bat. Nik ustot geixo gustau behagula gaurko gonbidatuakin solasaldi hau eukitzia, ze gaur dator pertsona berezi bat, ezagutzen duguna, eta aurrera ingo dugu, sartagaiakin. Sartagaia. Bueno, zuek, gaurkoan dauko, gombidatu berezi bat, gure laguna, gure lankidea inkluso, nerian ikaldote esan hori, zuk ez, baina igual etorkizun baten bai. Soñeraki. Zora luzeko da bera, komunikatzailea, gaztea irratian ibilitakua, eta ibiliko dana, eta musikazalia, eta musikarixa. Ui! Arlako! Gurekin dauko gaurkoan, Maite Garmendia! Hola! Hola, es que qué ilusión, Maiteño, qué fuerte. Ondo, ez dakit nau pixkat urduri. Nire kontan nola ezagutu ginen, Maite da nire ezagutu ginen gaztean bekadun. Bixo batera sartu ginen, eta xorti, eta ginen superlagunak, eta balagunaga. Urtiak pasau dia, tamen jarraitzen dozu lagunak izaten. Ja, soporta bitxen gando. Es que mira, parece broma. Aber gurekin hori gertatzen da. Eta gola dibortzioik, zuek, klase. Egitza da, denbora gutxi egon ginala. Bai. Baina, zuek azkenian, egunian ziar, egoten zarie denbora osoan, osea, sarie pinipon, pixka Pepa eta Belino moduan. Ai, super! Basarie. Bai. Eta aguanto enbiako dugu, ez, Andrea? Hombre, nik uste bet ja hau ezin dala apurtu, porque showa ematen dugu, eta showa gazteik jarraitu enbio. Eta bueno, Maite, pixkatxo bat, zu ezagutzen azteko, ingo dutzugu 3 galdera, azkar, holan erantzuteko hitz bakarrekin. Bale, ordan, lehenengoa da, zuk zela definitzen dozun zure burua. Ez dakit. Zuk zela definituko ez asunando? Zela definitu? Definitu idazuzuk? Nik, random. Osa, itzala random. Aboleo. Osa, Maite da pertsona bat, aboleo, zoi ez dakin ora, Maite agertzen. Ez dakit. Lagunduk ez da zu hau bitxen? Randommente. Ordan izango zan, omnipresente. Pixkat omni bebai. Bai, presente. Pixkat freiki bebai esango neuke. Bueno, ez da tipo jainkua bezala. Hitza izan leike friki. Friki. Bale, gustatze jau. Bigarrena da, zuk ze sentsazio uste dozu sortzen dozula pertsona batek lehengo aldiz ezagutzen dotzunean? Jende asko esan dozta por la cara
imponidu itzen dutela. Osea, ikusten noztela igual oso serixia naizela, edo egixe da kaletikan oianian edo jute naiz superrenpanauta. Eta igual jendeak esate gozta, eske tipo pasa usara super serixia, esto está su begiratu, eske noia nere pedora, osea, enaiz fijatzen, eta igual... Soiaz zure ovnixan. Hori da, noia nere platilluan, eta... Ez dakit, baina ez dut uste nahi zenik. Hortan ez da geixa, zure ustez da geixa, sentzatzina hori. Ki ba, ez da. Ez da, nire ustez. Nire ustez ez da, Edo igual empanada izango zanitza, ez dakit. Bueno, txaleike. Eta hirugarren galdera da zure bizitza edo zure pertsonia definitzen daben abesti bat. Abesti bat. Ostra, galdera zaila dia, Barduak erokuak. Preparau. Nere bizitza... Ez dakit, begiratu miak. Edo, zuk esaten dozula, abesti honek pila bat identifikatzen eiz abesti honekin, edo ez dakit. Vale, nabil pentsatzen, azken aldixan asko entzuten noten talde bat, Merina Gris. Ai, ze sorpresa! Ze sorpresa! Merina Grisen baten bat. Igual, Laurogetamar. Laurogetamarreko usta gara, orduan, ez dakit. Pixkat kutre hori esatia, baina... Bueno, bai da, bastante zure vibe. Osea, ez Merinan kantu bat dalako, sino kantu horrek islatzen daben egoera, bai, aldotelako zurekin identifikau. Aurretik pentsauta baldimanekan, beste abestire mate zango neban, seguro. Hombre, más intensa garriko zen. Pixka más. Eta, bueno, denboraldi honetan, Andrea dabilitzen superpop test bat, zuen personaliadia zein dan jakitzeko orduan. Ez, esan dut, emozionan bezala. Hor dare, baina horra apuntauko zu. Bai, jongo nez ni apuntatzen hemen. Osea, ingo ez da zue galdera. Berak esango zu gauza bat, eta bi aukera mango dutzu, eta sok aukeratu bidozu A edo B, eta segun eta zenbat asmatzen, osea, zenbat A edo B aukeratzen dozun, personaliade bat edo beste bat eukiko zu. Vale. Bago ez lehenengoak, que emozion. Estudixora sartu eta A, kaskuak jantzi eta beste dana berdin jat, edo B, mobilatera eta sarietan zehose jarri, story bat, bideo bat. Kaskuak jantzi. Orduan. Vale, bigarrena. Asko gustatzen gatzen una besti bat tokatzen danean zeitzen dozu. Isilik geratuta kantua bizi modo intensa. Edo B, mikro gaitxita dago la aprobetxa eta dana eman. Ez que bixak, A eta B. Geixenetan. Ez noan izango. Ez? Ez noan izango. A ber, ez que izan alda bai, B izan alda kompatibleakin. Zer, ez que nian dana emoten dut bai. Vale, baina, bueno, esan dozu, B. Esan dota. Kemelia, zue, barkatu. Vale, hirugarrena. Zuzenekoan ankia sartzen badozu, A, barrein eta onartu publikoki konfundu ibinzala, edo B, ezer pasauko ez basan jarraitu, eta, jazta. Segun zehan kasartze. Itxen duten, pasau diala, baina geixenetan iguala. Asan, en plan... Barrein eta onartu. Bai. Aiema barkatu, konfundidu. Hori da, pertsona gara, danak hanka sartzen dugu, eta irratixan igual geixau, ze mingaina, guau, Bai. Osea, geixenetan, tokau jata igual. Zuzare hor, karo, sare estudi ixuan. Bakarrik, ez tozu pentsatzen zenbat entzule dauzen. Claro. Baina konfunditzen aizen guztietan, dakat, edo ama, edo lagunen bat idazten, irratixan ontxe piztu dut, eta trago bintzara, animo, eta como... Vale, eskerrik asko. Vale, azkenak ordu beteko saioan izan da, minutu, bueno, eske izan da, segundu batzutako gauzean, baina... Justo berbera, beti. Azkena da, zure outfitak irratira edo kasunetan gazteara juteko, A, komoda, txandala eta aurikularrak, total, inok ez tozta ikusten, edo B, beti txulitaz ez dakizu gazteako estudixetan zein agertu lekian. Zaila, Bai, a ber, txulita, para nada, baina aukeratzekotan igual B. Vale. Bueno, irten jau, geixena A, ez da, Andoni? Geixena A, bai. Vale. Osa, que maite da irratixan bihotza. Bai. Entzuliek zure zintzotasuna gaitxik maitxe zaitxue. Goxua za eta badakizu publikoakin modu natural batien konektatzen. Betxo, ze politxa. Ke bonito, ze politxa zuek, eskerrik asko. Ez que egitxa da gazteako estudixotan, tipo, bueno, Eurokorrian EITB-ra sartzen zanean ez dakizu zein egon lekien, eta... Claro. Que fuerte. Bai. A ber, askotan gertau izan jatala bai jutia. Ez dakazu egun hon bat, jartzen dozu armaritxuan topatzen dozun lehengo gauzia, kriston pintekin, eta justo dator eskola bat.
igual erakustera gaztea. Ja, bizita bat itxera. Hau da gaztea, eta zarezu, hola, moliak super geizki, eta jarri behar zu kriston horpegi. Hola! Ze karo, hor bakarrikan, ahotzan zuten da. Claro. Ondiok ez gara irrati bizuala. Baina, beti agorra aukera bat norbaitekin topatzeko. Eta, gaur, atal bakoitzen eukitzen dugu gai bat, eta ordan pixkatxo bat, gai horren inguruan, baitxabe basure inguruan ingo dugu berba, baina gaurko gaixa izango da errixak. Ze bakigu, zura luzekoa esala. Errixen inguruan ingo dugu berba, orduan hasiko galdetzen zuentzat zein dan Euskal Herriko edo estatuko herririk politxena. Politxena. Esango zinu baten dala zuen herri propioa? A ber, nik beti esango dut zora luze, osea, beti defendatuko dut. Badakit, ez da berdina. Badakit zeda kaun. Baina hori bakarrekan guk esan aldou. Bueno. Hori apuntauta daukogu, ze komentatzen da, zora luze ez dala oso herri politxa. Hando zure ustez, bai. Nire ustez ez. Nik, esan beharra daukat, egatela pentsatzen herri bat bereziki politxa, baina kriston juergako eta ditutela. Hori bai. Eta jendia majua da. Oso. Bai. Andrea. Bai. Bai. Politxena, esan bida dut. Bai. Ez dakit, Oñati oso politxa da, iruditzen jata. Enaiz egon horren beste, baina gustatzen jata. Ai, nik ez dakitzen izan gure. Gustatzen jatana errixetatik da, hori plasia, gero eraikinak arreixa dutenian. Bai. Osea, ikusten danean, baserri bat moduan edo asko gustatzen jata. Bai, hori politxa da, ez izatea dana tipo hormegoi. Nik esango neban kostako herriren bat, eta adibidez, Zumaixa iruditzen jatala oso politxa. Batez be Alde Zarra, Itzuruneko Ondartzako paseo hori. Getarixa beda oso politxa. Mutriku bai da oso politxa. Bai, ni mutrikuekin geratzen naiz. Bai, baina egitxa da, plantxe moduan aldapasko darela. Jode! Nik esateko mutrikun, osea, zoiaz kompria eitxera. Eta jausten jatzun izak ikipula bat aldapatikan, junzaitxe zukorrikan. Ni de palo, osea... Karo, egitxa da, zora luze, plaentxi, edala, herri oso industriala, behintzat lehen izan dala... Euskal Herri mailan itxarre guztiak dira industriala. Bai. Igual esaten hori Tolosako bate, eske zora luzea super satarra... Tolosako sarrerak bai industria dira. Bai, total. Dano dakau bai, eta Bergara bai. Bergara nik ustota adibidez bai daukala Aldezar oso politxa eta daukogu eraikin historiko eta bai, baina dago desangelau pixkat. Baina gero industrialdia eta finguruko dana... Ez da guana. Ezin dozu eskatu gehiago. Xaukena. Eta gero hor dago rivalidadia pizkatxoa eta Eibarrekin, ez? Ze hor egoten da, zein da herririk zatarrena daukogu zora luze, Eibar, eta hor dago Aitor Majada, askotan sartu dala Eibarrekin bideo asko inditxo Eibarrena. Ezken, nik uste dut zatarra guadala. Eta zuek bebain, azkenian zora luze eta Eibar, konexio asko eta ze harreman dauko zue? Eibarrekin edo Eibartarrekin. Literal. A ber, eske, esan alko nitxuan gauza asko, de hecho, irratixan komentau ginuan tarte bat enginuan honen inguruan, ze baten batek, ez dala, ez Eibarkua, ez zora luzekua. Rankin zeban. Bai, baina eske beti jartzen ditxue, gainera berazan, nungua zan? Fijo da, Barakaldo, Portugalete, Barakaldo. Ai, baina noto zan, ikusi osuzuk degasuna inguruan. Ja. Beti sartzen dituzte, Eibar zora luze eta algo Eibar. Ez que nire ustez, ja ez da rankina errixena, ja da Gipuzkoako herririk zatarrena, osea, ez da Euskal Herri osokuak, porque bakarrik Gipuzkoako herri zazartu ditxuen, euneko lartan marrian. Bai, eta ez dakit. Eta aurretikan komentau zuena adimen artifiziala erabiltziana eta, bueno, behin esan eban erabilidotela, gizurra. Baina, behin bakarrik erabilidot gauza ziurtatzeko eta galdetu notzan. Zure ustez... Zein da zatarraua, Eibar edo zora luze? Eibar. Eta zantzostan Eibar, baina zora luzek egitxa da, igual ez ditxuala horren beste eskaintza Eibar batek ditxuan moduan. Hori egitxa da, baina gabiz berretan edertasunan inguruan. Zora luze. Bai, nik bezango neban, Bai, hombre, Eibar eta zora luzen artian argi dago. Bai. A ber, hor beti egon da pitia. Gero ekarriko, adibidez hau, bueno, Eibarko persona bat, eta esango esku kontrakoa. Claro. Ez, baina, a ber, Eibarrera asko juten gara. Bai. Bizitza bai indogu Eibarren, egitza da dauala alako pike bat, baina herri guztien artean. Ja, pike zanua, esan gondigo. Bai, bueno, batzuekin igual ez horren beste. Bai, Bergarantzola, Bergara Arrasate, bai, askotan egon da. Bergarantzola mereziki, kanpina. Eta esan behar gauza bat, eske,
esaten ez baldin badut esplotau itzen dut, da, nire amamak esan zoztala behin, eta beti esate dutzat, eibartxar guztieri, eibarrek dakala ilargi bat, eta zora luzek bi. Zeba? Zora luzen ibaixa dakau, eta ibarren ez. Orduan, ilargisa reflektua. Beitu. Hori egisa da, ez nima fijauta. Dugu begiratu alde horretatik, Ja, claro. Ibarrak ez duka errekia? Bueno, autobus geltoki ondotik eta pasatzen da horrelako. Claro, egisa da, Korroko jusain bat. Hostia, que fuerte. Ez nima fijauta oinarten. Eta adibidez, errixan bizi, irixan bizi, zuk zen nahi duzu? Nik errixan. Bai, egitza da herrixan beste mugimendu batekin bizi garala edo beste erritmo batian bizi garala. Eta igual irixa gustatzen jata, baina... Nik ez dakit, Zuk ando? Ni errixa. Errixa, baina bakoitza bere errixa, oza, tipo, zu bergaran eta zuzora. Nik nahi xaudot bergaran bizitzia edo bestela herri baten, ez? Zora luze baten, edo, oza, tamaino txikixagoa daukan toki baten, azkinean ikustot, harremana daukosuna jendiakin daukosuna, zaitxasuna ez dakitez, oza, hiri baten egon naiz bizitzen, eta iruditzak askoz be kaotikoa dala, bizitza frenetikoa, hotzagoa be bai. Eta gero, niri egitza da, lankide asko, edo batzuk komentau izan doztela, berek igual Donostialdian bizidiala edo hola, eta inbidixia moten notzela, ni lanetikan bueltatzen naizen bakoitzian, edo numaitxetikan bueltatzen naizenian, herrira heltzian badakit baten bat egongo dala. Lagunen bat, bai kalian, bajatzen zara kalera, eta egoteko, zehose hartzeko, beti egongo dala baten bat. Baina irixetan planak eitzeko eta... Lehen zan, lauterdietan plazan, edo bostetan plazan, eta basak izun baten bat egon biazala. Bai, hori egisa da. Baina ni pixkate diskropa bitxo dut hortan, oza, ezken ni... Bilbo, niretzat Bilbo sorpresa da. Ia kosmopolitana. Hombre, claro, baina eske egisa da, baina egisa hartu dutela edo hau izatu dutela aldezarreko girua, oza, asko identifikatzen dutelako herri batekin, oza, da, hiri baten barruan, como herri txiki bat, orduan. Hori bai topau zeinke. Claro, zaila da topatzea. Baina adibidez, zu bergaran edo zora luzen, geratzen zalagun batekin, kafe bat hartzeko edo analakua, eta etxetik 5 minutu lehen agurtetziak nahikoa aukozu. Eta Bilbon ja, segun geratu zan, metro hartu behar baldin badozu, edo ibiltzen jun, distantzia gehiago da. Bai, alde horretatik, arrazio guztia. Edo gero etxera juteko. Hori da. Jaixetan, igotzen zara etxera, segiduan. Zeba bildurra. Osa, esatot hiri baten. Hombre. Claro, bergara, bueno, eske goz gajuten etxera. Bueno, etxera juten ga, ze hortutan, hori egun argiz, orduan. Eta, gero dago hor beste meloi bat izaten dela Aitona Monen errixak, ez? Dago jendia daukana, eta dago jendia ez daukana, ez dakit, Extremaduran, Castilla Leonen, tal. Zuek badaukazuen? Bai, nik bixen partetik, baina... Osa, txikitan igual geixo juten ginen, osa, itan partetik daukagun herrira oso gutxi june izan aiz bat, ez txikitan, eta gero amaman herrira, oso rekuerdo ona txikitan oso ondo pasatzen ebalako, baina gero ja ez da nire ambiente, osa, gu juten ginen aste santutan, ez udan. Orduan, ez neban ditzen emesteko harremana, eta udan, osa, nire gurasuek bigarren etxe bizitza bat dauke, eta horra jun izan, eta hor, osa, ez da nire herrixa como tal. Burguesa. Bueno, nire gurasuak, ez, baina hor bai indot harremanak, baina ezken niri pasatzen jat, ez dakit nola esplikau hau, jendian jeita jaso gabe. Baina... Badato. Bai, ezke, niri pasatzen jat, ez badabe gure kulturan antzerakoa dauken, oza, neotesan, sin más, diela españolak. Ez baldin baina euskaldunak, españolak dira, eta ez ditxotu lertzen eren kode sozialak eta gobe hau itxeniz, porque ez dian erugalak eta ez nagoroso. Ordan kostatzen jatzu relazionatzen jende horrekin. Ba, igual hori da. Espainolek. Eta zuri maite? Nik ez dakat aitxitxa eta maman aldetikan herririk, zesora luz eta osintxukua dira. Osintxu, totalmente. Osintxuko jaixa dira. Bai, nire guadarriko manexen partez, nik esangot manex bultau ja lehenengo, eta gero haupa osintxuko jaixak. Haupa osintxu. Eta handozuk. Haupa osintxu? Haupa osintxu. Ez. Ni txikitan juten nintzen gaztelara, Valladolizera. Bai. Eta horbe bai, eolako gauzak. Eta, horbe, ni akordatzen ez txikixak ginean espainolak, eta
en plan galdetzen zebela, pero por la calle la gente va con pistolas, eta a ver. En las ikastolas os enseñan a hacer bombas. Bai. Aitxitxa eta maman herrixa ez, baina txikitatikan jun izan naiz Almeriara, familixia dekatela bertan bebai, eta karo, nire hango lagun guztiak, bebai dia andaluzak, edo madrileñuak, edo hola, eta galdera horrek beti. Es que chiquitan, eta gainera, ya viene la vasca. Hombre, neri deitzen zozten, la vasca rusa. Se esaten zozten, Maite, ¿cuántos años tienes? 13. Claro. Herria. Claro. Egitza da, ez dakite amazazpe, mezigortzi urtekin edo, nereko herriakoa eta bizogun ginela Bilbora egun pasa, eta bere lagun batekin geratu ginen, eta galdetu zotan, abernungoa ginen, eta bergarakuak ez dakizer, eta iaiketan islas gallinas por la calle, eta nitu. Bai. Que Bilbokoa, ¿sabes? Bai, que herri baten bizi naiz, baina ez dakit, ez dala en una aldea perdida. Es que literal. Eta egitxa da herrixan, batzu eta bai entzuten digala, astuan zaratia, oiuana, baina esate oso. Hori irinatian ez da kasu. Claro. Hombre, gero hola da. Ez natu inbian naiz bere, Andrea, osea, ez gara hemen Blancanieves. Bueno, si estatik ez natu itxenga. Baina gero bai dago, olako kasutan, tipo, umiei galdetzotzezu ikastolan edo eskolan. Eta nundik dator esnia eta frigorifikotik, eta olako gauzek. Eta horrekuan... Bueno, ez que hor gukudalekutan eta itxengian joku bat galderen aztakize eta galderia zan, zedaten dabe behiak. Eta umiak, geixenak erantzuten zeben esnia. Eta da en plan... Zer lan amia da esnia? Pues igual edango dabe, obviamente jaietzen direnean, baina... Osea, beixak, pues edaten dabe ura. Baina, ja daukogu hor de esnia dator beixetatik, eta erantzuten zeben zuzenian hori, eta zan superratio zua. Ja, aurrekoan ikusten neban, tipa batei... nahiko berandura arte, eta berak aitortzen zan publikoke, eta lotzian batez otxala, baina gunziela... tipo, eskolatik eskursino batera, eta esan zuten behitu honek dia zagar, bueno, hemen dozku zagar batzuk merian atzeko, eta esan zotan ez, horrek ez dia zagar, porque ez dauke pegatinia. Aiama. Osea, imaginau. Eta maite, zu irrati xan ibiltzen zala, bueno, badakigu gazteak askotan zuzenekoak itzen ditxuala, toki desberdinetatik, ez? Izan Durango kasokat, y tal. Programa berezizak, bai. Bereziki gogoratzen dozun saioren bat, zatozula, eske ze ondo pasaun neban, junginean ona, edo inginoanean hortik zuzeneko bat... Juten gara nian jaialdixetara eta hola, oso ondo pasatzen dut. Lojorria botatzen da belako. Baina lana be bai, urrengo goizian horregon behar dala, hori da. Ez, baina, igual lehengo urtian edo hola, karo, nik alako eze itxeke aurretik, kantazan, estimulo asko. Igual, Seid Festen lehengo urtian egon ginala. Gugon ginen, konbidatu bezala. Bai, pantotazu, ez? Bai. Eta, karo, nauan hor, eta sare publikoa dau. Eta derrepente igual ikuste dozu ezagun bat. Eta zarez elkarrizketa bat itxen, baina derrepente pasatzen da, zure batxiko lagun bat. Eta zare como... Bai, totalmente. Bai, eta igual Ibon Fernandezek begiratzen sostan, eta esaten sostan, zuzenian gare. Tani, baina ez dut ikusi pertsona hori aspalditxik, edo EH-ura junginean be bai. Superrondo, gainera hor gero juerkia hori da ginen. Osa, inzeben EH-un zuzeneko bat, ikaslientzat, eta junginean panto eta bisok. Eta latrin eta panto bestirla. Eta superrondo pasan ginen, eta gero juerkia hori da ginen, eta aitu hortu biharra daukou, sartu ginela, Bilboko arbolara, osa, mitiko gabonetako arbolara, zuaitzera, eskegitzera guko ambientadore bat. Egisa da. Baitu? Imagina, zela genden. Baina hor, oindala urtiak izan ziren. A ber, zela genden posik, Andrea. Ondo tumo batzuk eran da. Karo, guk eske datorren hastian, ez, osa, hemendik bi egunetara, daukogu zuzenekoa, txosnagunian, orduan, a ber, se la gestionatzen. Neretzako dia estimulo asko, eta egisa da, alako gauzak eitxia, neri asko gustatzen jata. Osea, kanpora urtetzia, jendiakin egotia. Beste esperientzia bat. Beste esperientzia bat, baina programa egin osteko bajoia. Bueno, gugero lotara goia, ez ezik enitan mal. Lotara jaixetan, etzan duzu. Bai, baina igandea. Orduan ingo kortuak ikusi. Egun hori da relax, pizkatxo bat. Eta etxera, ze urrengo gunian, daukogu beste direkto bat. Bai. No. Laizter ikusiko dozue. Ezin da ez. Bai, kalian, bergaran. Da, esaxaukitzen da ben ekintza baten, baltsaga itxeran, eta bertan egongo pizkatxoa komentatzen be bai. Eski gare, azken atizan, un plan de directos. Eta, a ber, beste galderatxo bat, adibidez, zure lankide batekin bizitzera jun bihar baldin bazinan, oza, gazteako norbaitxekin, zeinekin jungo zinan eta zerritara. Zerritara, be bai. Hombre, claro, oza,
Osa, imaginau, Andreakin joten baldin masa, Bergarara soia. Sí, hombre. Esan bian notzun Andrea Peazan bizida. Eso, Andrea González. Nipetatzen Andrea Aramburu. Andrea, soa, Luz eta Bergara artian, nik osintxu esango neuke. Bai, bueno, osintxun. Erdixan. Alko gainen osintxun kerretan gauza. Vale, baina, zeinekin jungo zinean bizitzera. Horrek konlleva, bere herrira jutia, eta bere bizitzara, oza, Xabinekin balin basoiaz, Xabinek dauzka hauntzak, eta hauntzak, que es una opción que ya te gustaría. Bai. Ez dakit. Askokin jungo nintzen, baina nik uste aukeratuko neban Alain Perez. Ez que banekixen. Ez que izango zinaten un duo komiko, oza, etxe hori izango zan un zirko. Baina Alain da oso zuzena, oso garbixa, daka beran maniak, nik neriak ditxuten moduan, ze oindala aste batzuk viajean egon gara, bai. Ez hori bai dauko. Eta horre ezagutzen dozu bai pertsona bat zelakua dan benetan. Bai, ez baina esaten un circo de zue bixak konbibitzen, osea, reality bat alko zen izan. Bueno, reality bat ez, baina telesail bat, bai. Aber, eski hor dago pixkatxo bat trio Calavera, ez? Alain eta Ibonekin. Bai. Osa, esan alda pixkatxo bat diala, como zurea nahi... Zure gurasoak. Nik esateu beti diala nere gurasoak. Zure gurasoak. Ez que bai dia. Badia. Bai. Eski segatorrak dien. Ez que dozeinekin bai jungo nintzen ikuste dute. Osa, nahiz bastante, bai, osa, konbibentziarako... Bai, osa, ez dauko zula inengo arazoik, adaptatzeko azkenian, beste pertsonei eta... Hori nik uste oso garrantzitsua da. Nere maniak badazkat, Osa, tipiko sukaldian gustatzak jata bakarrik egotia, bakarrik sukaldatzia. Beitu, Andoni Etxeza ibe bai. Ez que da, como igual bat emaz gainien dakazu, o sozidadian itxen dugunean lagunok. Ja, ke agobio. 30 sukaldian, ez. Ja, eski hola zen. Neri berdina gertatzen, gainera ni daukat antolatutan ere buruan, inbiota hau, hor da nahi xaut nik itxian lasai, zeia, jendia baldin bat galdetzen. Ai, lagunduko zute ez dakizer, zein bia... Zuek, handok esaten dau, inbia da holan, eta itxemo zu pixka desberdin jasarretu itxen da, eta zen biarra daukat berakin zukaldean noan. Azkenengo aldixan, daukatela hemen markia, jamon jork zatiak saltau izoztara. Esan biarra dago, azkenengo aldi hori zala igande baten bixamoniakin makarroi batzuk. Andrea, makarroi batzuekin errezara. Jamon jorka saltau izoztan eta... Jamon jork pixkatxo bat rehogatzen hor, salto inzotzen. Atacada por un jamón. Es que atacada por muchas cosas últimamente. Eta, bueno, ya komendo dozula pixkatxo bat, bidaia baten egon zatela, Ameriketako estatu batuetan egon zate. Zein dozu, zela erten da ideia hori? Ze moduz? Ze esperientzia? Zela? Wow, esango dutzuet ondiokan hauala asimilatzen. Bai. Pasau da gisa hilabete eta ondiokan hau asimilatzen. Ez que suerte. Nondik ibilizate? Zeintzu gauzate? Jungara Alain Perez, Julen Idigoraz eta Berezi Fernandez. Diala irulankidiak, diala, hori, nere anai arreba, guraso, ez dakit. Familixa. Eta indau Los Angelesetikan Austinera arte, Texas. Que fuerte. Eta zeda, bueno, zein izan da herririk edo iririk, wow, en plan hemen geratuko nintzen. Gustauko jatan esatia Los Angeles, baina ez da gix. Baina ezken hauan disociada perdida. Enauan ulertzen, neuan ikusten itxuan horren beste referentzia pelikulena, gauza asko toki batetik bestera kriston distantzia bebai, gero Hollywoodeko kartela ikusten dozu, eta horre bai intzortala emozinua, esan txikitatikan ikusten eneban zeo, baina erritxo batian alditzuko nintzen bebai. Osea, indou road trip bat, gara herri askotatikan bebai, eta zauan herri bat, Marfa, deitxurikua, ez hauela isenyor, baina zan lasaixa, zauan taberna bat super guai, sakala autobus bat, tipo San Probusa? Bai. Alako bat, egon referentzia. Gero mordua txoko, super esberdin, kolore txusan pizkat, pueblo artista bebai, eta alako herri batian. Eta esan duzula pila referentzia pelikuletakuak. Osa hori bakarrik ez da pasatzen kanpuan, zure herrixame bai grau izan dia gauzak. Bai, grau izan dia gauzak, eta hor dau pixka kontroversia. Hori ez. Grau zan patria, ez? Grau zan patria. Bai. Osintxuko aktore famatu batekin. Osintxuko algatiakin. Que ez da alkatia? Onja ez, baina izan dakoa. Hori, eta zela jasotzen da olako grabaketa edo produkzio bat herri baten edo hiri baten? A ber, nik esan beharra dakat, bai hartu nebala parte extra moduan agertu. Bai? Bai, ez notun ikusi. Hombre, porque jarraia zara hola ikusteko, porque agertu nahi zor. Bai, baina, karo, neri alako esperientziak bizitzia edo neri
kamaren atzetik handagoan gauza guzti hori, frikismo guzti hori, me encanta. Orduan esanean, errixan dau, itxen dau proebia, eta jartzia dozte, arbol número 2, igual jatu. Figurante bezala hor, eta... Baina egisa da, errixandako, esango neuke, ekarri zebala gauza on batzuk, eta gauza txarrak bebai. Ene akordatzen nahi, zezu bixa pintau biharrizan zebela, eta hori dana, ez? Pintau zeben, atretzo mordua jarri zeben bebai, farolak aldatu zituzten, saspiegitura bezala, kerresten modu. Bai, baina, eta pasauzan gauza bat, ointxe kontaukotena, baina, karo, igual jartzen zian grabatzen, erreko plazan edo, eta pasua mosten zeben. Eta akordatzen naiz igual andra bat, esaten zutela, ramandikan ezin zarie pasaut andra bat, baina autobus hartu biot. Zeitzen do, nondik noia ezin baldi manaiz pasau. Claro. Orduan alako gauza asko, ez? Eta egun batian pasauzan, Patriako spoiler hiltzen dutena. Txato deitzen da. Bai. Eta egun batian, natu ginen zora luzen. Eta pintadak eta ziren. Mordua pintada en plan txato joputa, txato ez dakize, opresor, tal, eta gauzia soal luzen zagoala pertsona txato deitzen sotzera. Ai, ama! Eta garo jende guztia, se pasau da txatokin, zein dau txatok? Ai, ama, que fuerte. Eta San Patriarako. Ai, ama, oza, eta gero pintada horrek... Fikzinotik errealidadera juntzan. Karo, pintada horrek gero garbitxu inzitxuen. Gainetik pintau zen, baina gisa da ondiokan bat igual badauala. Que fuerte. Edo ikusten dala, baina bai. Hau dana izan zen COVID aurretik, zan leike. Justo horreko nago ginen pentsatzen, ez dakit COVID aurretik. Edo justo COVID eta gero. Emeretzi izan igual. Bai, horko bueltan. Bai. Gisa da gero telesaionek bai, bueno, kritikatu, horregaitxikan. Zela erakusten zan historixia, zela ez. Meloia handi bada. Meloia handi bada. Gustot igual beste podcast baten Bai, interesgarri izango. A ber, nik geixen bat, gustatzen jatan esan dutena gaitxik atzeko frikismo guzti horre gaitxikan, zela jartzen zeben errixa, edo, de repente, eurixa simulatzeko kriston tanke mordua uranak, eta zaten, hola hitzen da, auta. Bai, ikusteko, ez? Hori da. Eta, esan duzula, bueno, hori, olako gauza surrealistak edo kurioso pasatzen diela, zuri ze da irratixen paso gatzun gauzaik randomena edo, esatezuela, haukantatze bat eta... Randomena... Bueno, irratixan edo saio bereziren bat indozu nian. Eldu jakuzen karta batzuk. Ze? Entzuleren batek edo bidalitxakuak. Gazteara? Eitebera, bakoitzan izenak, en plan, Maite Garmendia. Baina en plan amenaza edo... Oso raruak. Ez dakit jainkua bebai aipatzen, zeban eolako zehose. Zeza bizizate. Bai, eta dan hori eldu jakun karta bat. Bakoitzan izenak. Osa, intzeman, ekipo de investigazion, zeintzuk eitzen da belan, zerri datzi biot. Arrarua, bai. Eta danosaka un karta iguala eskusi datzitxakua, gure mai gainean, eta zan pixkat, como... Zenbio bonekin. Bai. Eta noiz baitz jakin dozue zeinek bialdu zeban hori? Ez. Ez dut identifikatzen zein dan pertsonia, ez inoa. Gainera, esate duzu, redakzio baten jende asko keitzen daulan. Orduan, elzia bako hitza ikutun bat eta eskusi datzita bentzezak. Ez que eskusea. Ja, gainera... Imagina beltza gaula guri ona. Ez que, hau ez dut sekula kontau. Ui! Bueno! Eta uste dut, nire etxian igual bestak isela. Niri behin, Bego adi egon. Ez, nik lehen Twitterren pila bat idazten eban. Eta eldu jaten, persona baten gutun bat, nire etxera, nik inoiz zutenian eman nire elbidia, bebai eskusi datzita. Eta gainera zeukan, tipo, rebordiak alo, gorrixak urdinak, gorrixak urdinak eta zurixak, eta zan alo, nondik koño dator karta egun eritxar eta gordeta daukat, inoiz ez dut esan publikoki. Igual da iguala, Ez dakit, bueno, bilatzen bot kartea... Baina amoriozkoa zan, turbio. Bai. Osa, betos jakitzia. Baina, osa, tipo, nire etxera, osa, berganara, nire postontzira. Horia pizka tarroba polizia, Bai, sustau nintzen, eta ineban noa pasau nada, gorde ineban, eskutau ineban, eta ineban dato txiki hori nire bizitatik eliminau. A ber, eta bai gertau izan jakuna da, bai, karo, zu irrati jantzare, eta monbi dota zu botoi bati, antenan sartzeko, edo ez. Eta gu saioan, Alain eta Ibonek itzalutena, hori da, horregon izan 2 urte, eta lehen sakaun sekzio bat zala kanta eskaria. Entzuli eri esaten zotzen, dituzue 3 minutu kanta bat eskatzeko, bidali zuen proposamenak. Geniako oso askarbi altze zitxun, porque neria guitxo agertu da.
Entzule asko, Bai, hori, jendeak bila bat bidaltzen dago. Eta bidaltzen zituzten audixo bitxartez. Orduan, karo, guibili ginen gazteako tabletakin entzutenia ze eskari zan, eta bitxen bitxartian beste bat abestixa jartzen. Karo, hori da nahitzen dugu, alain, eskatu gozte hau, jarri abestia hau, ez dakiz. Mikroa itzali gabe. Bai. Ai, ama... Bueno, baina ez horrek dia azkenean zuzeneko... Ja, baina igual zuzer esaten, keputo pesau pertsona bai, datzeu sortzi aldiz. Bai, baina azkenean, beti zaten dana, bai, irratixan eta bai telebistan, zuzeneko emisio baten olako gauza gertatzen dira. Ez da editauta dagoen zerbait, ez da zer... Zuzeneko gauza dira, eta beti esateko, pertsona gara, alako gauza gai pasatzen dira, aurrera. Eta noiz baitxik gertau izan jatzue tablet horretara, edo, zenbaki horretara, karo, hori dago jarrita publikoak bialtzeko eren eskakizunak. Noiz baitxik gertau izan jatzue jendiak bialtzia mezuak que no vienen a cuento. Egunero, bai, egunero, que no vienen a cuento, edo... beren bizitza kontatzen bebai, esate hotela. Erantzungo dotzut, nire igual dozta, erantzuten dotzut, baina... Baina ez da psikologia zentro bat. Hori da, bai, basagoan entzule bajo. Tarot bat. Ez, baina bidaltzen zebala, zigarroa lagadut, ez dakize, eta... Ba, oso ondo, baitzi, superrondo soiaz, earkia izea. Azkenian hor kontuan eukibia bai, zuek, jende askon bizitzan parte zatela. Naiz eta ez izan zuzenian, baina bai, jende askok euren lana, txian, bizitzan, ez? Kotxian noia, eta zuei entzuten da bizte. Orduan, zuek zate eren bizitzan parte. Bai, hori fuertia da. Eta, sekula paseu jatzue... Karo, zu zare, lehen komentu agona, zare zu estudio bat, edo zu eta zure lankidiak, eta ertetzen hortik, baina zu hor konta duzu zure bizitan parte, zure bizitan gauza asko. Eta ertetzen zara eta jendeak aldetzia, ze moduz ez dakiz eta zu, zela dakizu hori. Bai, osea, horrazten zara, raka, eta gero, ai ama, aurrekoan esan zinuan hau, eta zate oso, zela dakizu. Bai, total. Junitzen jatzu. Eta batzuetan ezalako konstiente igual horrena. Neurtu inbida duzu behar ze gauza. Neritzen gatu oso zaila, bat ez bedanean, gaur zela olako ambiente bat ezagutzen gala irurok dala jiji jaja. Eta gero etortzen dala goma, eta hau esan zinuna, eta zuri hando jatu pasau sekula. Osa, ez dakizen baden bideoak igotzen, komentatzen dozu zehose bideo baten, eta gero etortzen jatu pertsona, eta ez dakize bideotan hau esan zinun. Bai. Osa, neri ematen dozta. Gizan nik asko neurtzen dutela be bai. Ez que nik ni de palo. Osa, nik enduta, baina zezuza igual geixau edukisa daily blog, youtuberako azkenean, neri askotan da mas editau. Eta ordan nik adibes baitzen dutenian bidaien blogak eta hor bai da un poco más salseo, un poco más nire esto. Ordan hor bai daren momentu batzutan. Gidoi badakazula, edo badakizula nondik Karo, bai, baina askotan be bai gertatzen jat, igual, grabatzen dutela gauzak, eta gero zotezela, sinota buigo nire koña. Nire pasate gatori, baina gero esatot, nire gustatzen gatik ustia jendiak egoetzen anean, bani be bai. Eta hor, esan beharra daukogu Maite, egon ginala berbetan, Hasibia señala edukisa sortzen, bidaia aprobetxau bia zinuala horretarako. Zuek, hau importantia da. Oso eduki gutxi ikusi dugu. Maite Garmendiak. Ikusi ditxugu argazkixak, bideoren bat, hori guztau gaten asko lo de jungo gaz jatera, ez? Hori bia gustatzen jat. Ze gertau da? Ez que nik uste nagoela momentu baten pixka blokeo. Disociada. Bizitzan. Bai, disociada. Gauza asko pasau dia azkenengo hilabetietan. Eta uste nagoela pixkat estankauta egisa da motivazio hori bilatzen abilela. Zea aurretik anakan esan da buruari hori. Eta zueri igoko ditute edukixak, ze beti da nik guztau jata YouTube, una rata de internet, esaten dana. Por lo que sea somos. Bai, eta ez dakit. Osea, hor dakat eduki mordua. Ez dut nahi presinua sartzia. Bueno. Ez, baina justo komentatzen egon ginelako, eta esan bai, aprotxo biot bidaia igual azteko pixkatxo bat ditxe. Bai. Osea, ideia hor dakat, igual hemendikan gutxira bai egoko ditutela gauza, baina da hori sartzen naiz galerian, eta alatabe esateot, viajean egon naiz. Hau indote, beno egon naiz. Ez que hori da superfuertia, Bai. Orduan nik uste pia dutela denboria pixkan eretako, hankak lurrian jartzeko eta esateko. Ze nahi dute? Bai, oza, niri askotan bidaiekin ibide ez zotela bastante gertatzen jat, zuzare planeatzen bidaia bat, eta aukozu kristongo gogoa tal, eltzesa, eta askotan da, como, ostra, hemen nago. Eta, tio, han bebai gertatzen jatan esaten egan, nahi dut hau disfrutatzia, viajea disfrutatzia. Eta
emoten sostan sensazioa esaten otzen laguneri. Zuek ikusten baldin badozuen, hauala viajia atzeratzen edo junbiagara nun baitxera eta nahu hemen tontian egiten en plan grabatzen gauzak, esan. Ze sentitzen egon bebai, presio hori de nik nire buruari esan dotzat, nahi dota hueitxia, baina esare bakarrik. Klar, ez da nahi bestia kondizion hau. Hori da, orduan zan, pan, hau eta ara, tal. Eta gero, bebai esaten dut. Eta hau zein importa jako. Ja, bai. Bueno, baina, eske... Ez dakit. Zein importa jako baino, nire ustez askotan enbia, nire dut hau gorde recuerdo bezala nire bizitzarako. Osa, hau bizizan dutela. Alde horretatik esate dut, esken nahi dut itxia, bidixuak ze, kuadrian beti izan dozte, nireak kuadriako guztien edukixak hemen, txikitatikan, beti egonez kamera bateri lotuta, dana grabatzen, eta hori da gustatzen jatana bai alde batetik, osea, ja nausixaua gara nian, ikustea gauzak eta esatea, jo, betxo ze bidai politzen ginuan, edo itzia oroitzapen hori. Bai. Baina itxia... Lo más. Bai. Gatu pentsatzen. Bai. Asko gabiz pasatzen. Ni nagora pentsatzen da, pixka jota aurrera enbio dugula, eta sekzionetan daukogu publikoan galdera bat. Orduan, bueno, sare sozialetan galdetu dugu emaitea torrela, maiten dako galderaren bat, orduan, Andrea... Galderia da. Galderia maiten dako. Irratiko elkarrizketa baten, oza, gonbidatu bat datorrenian, gonbidatuak ez badau berba itxen, edo, oza, neuzue, eduki bat eta ara saltzeanti eta berak no da prenda esaten dana, ze estrategia edo zela itxen duzue persona horrek berba itxeko. Ez que horretan onak dia Ibon eta Lain. Baina demora geixo dira zelako be, bai? Hori da, bai. Tiene más calle esaten dana, ez? Ez dakit, osea, aurretikan bai informau beran inguruan, beran sare sozialak ikusi edo hola, eta, osea, esan eban ez baldin bada oso ezaguna, igual zaila izaten dabe bai horietaratzia, baina askotan bai gertau izan jakula datorrela artistaren bat, eta da oso monosilabo. Ez que hori... Ze moduz? Ondo. Zeitzen duzu hor? Zate duzu, zela... Zela intza famosua, tio? Ez zela intza famosua, baina garbo pixkat edo irratitxadak beste ritmo bat, bai. Egon biazara denbora guztian, pan, utxuniak betetzen. Bai, izan behar oso azkarra, eta izan behar da... Gaztean behintzat, ze ez da tertulia bat. Karo. Galdera askoin, zela ezagutu zinaten, zela esto, eta segun zer antzuten dotzuen, baina hor etortzen jaku galdera bat, esate oso, bale, mendekan tira ingot, igual zeo ze dauala. Baina askotan, esaten dotzut, tira eta tira... Eta zuek artista askokin egoten zatela, Euskal Herriko, talde eta abeslari askokin eta, ze pertsona izan da, geixen harritxu dotzuna, igual zu kanpotik beste modu baten ikusten zinualako, eta estudixuan esan dozula, ostras, pertsona hau... Ez dakit, isadanak... iruditzen jataz bastante irekixak edo esate dozula, ke guai, honekin auki dugun hartu eman hau edo hola. Azkenengo aldiz etorri zan Lekitxoko kolektibo bat, izena oso luziak, eusto da Lekitxoko kodigo postalan zenbakixa, 48. Lau sortzi 0 bizortzi. Eta, karo, esate dozu, kolektibo bat, mutilak, beren abestixak igual ikuste oso diala oso... Bai, baina guapo dago. Aber zela gatozen, ze gertau izan jaku, kolektibo asko ekarri ditugula edo geixen bat mutil taldietan, eta igual geizki hau esan da, baina arrotu itzen dia asko. Eta ez dozu, aber zela gatozen, eta super jatorrak. Karri zuzkuen tortilla eta dana. Joder. Horrek gaztea sarietan zeren... Ustotu egon ginala erekin, Bai, izan alda. Bai, bai. Anda, guapa. Bengokin eta hortik zerik. Bale. Eta bai, esan berranak gertau izan jakula al revés. En plan, berro asko itxen dau kaetea. Ez, igual pertsona baten sensazio oso positiboa eduki eta heldu eta esan. Antenaran sartu baino lehen hau, beti egoten gara artistekin, berbetan, ezakize, botoia sakatu, mikroa zabaldu eta aldatu zeban totalmente beran jarrera. Eta nina bien esaten zedabil pasatzen. Osea, en plan gurekin, bai, ez dakize, zabalduta. Bai, ez dakize, eta nina esaten. Segundo bat pasau da. Ja, el personaje, segundo da la persona. Hor flipa bine ban. Hori zuek asko ikusuko duzu, ez? Personaia eta pertsonian arteko. Bai, ez dakit. Qué fuerte. Bueno, zingo, aurrera? Bai. Vale, bueno, pues oso gustaron gari rekarraka, etxean bezala, porque, bai, bueno. Baina, bueno, jolazeko ordu aldu da, eta bagoia zerronka diakin. Aurrera.
Erronkadia. Bueno, Maite, gaur, karri dugu erronka joku... Bueno... Usaintzen da. Usaintzen da, ja, ez? Lehen zuk aipatu dozu kipula bat. Daukogu hemen kipulatxo bat. Kipulatxo gara ez, kipuloi bat. Kipuloia. Bueno, jokua da, galdera erantzun edo kipula jan. Vale, igual jarriko galdera limite bat, tipo... Zela galdera limite bat? Osa, alditzu zuen izai galdera ando. Bai, hombre, ez gago biharremen bost ordu. Ordan, hori, gauzia da galdera bat ingo dugula, bai zuretzat, bai guretzat. Zuek bai janako dano jolazten dugu. Dare galderak eta dare probak, edo, bueno, eta gauzia da, hori erantzun, zintzotasun guztiakin, edo... Kipuliari hainkada bat eman. Bai. A ber, gero igual esango dozu, que mierda de galdera. Baina, hau bai da zuretzat. Hau da zuretzat, lehengoa da zuretzat. Vale. Venga. Zein izango jat. Daka, Andonik, aurpegi bat geiztuana. Ez que Andoni olapetan da super gaiztua, jakin deizuen. Gazteako zeinek dauka gusto musikal txarrena. Gusto musikal txarrena. Bai. Osa, ez programan, Baizik eta zure ustez... Hori, beti behar alda izan zure ustez. Bai, claro. Esango dut, sin más, Jon Fernández. Vale. Es que ya le pega Jon Ferri. Beste galdera bat zuk erantzuteko. Ala! Bai, baina eske errezadia. Bai. Hirugarren hain. Zein da eduki sortzaile edo influencer txarrena bixotatik? Bixotatik zan hirugarrena, hau ez da hirugarrena. Laugarrena da, hau. Baina ez da bixotatik. Bai. Da irekia. Ez. Ai, berak indaben ez berak esan bihau dana, ez? Gubixon artetik zein da eduki sortzaile txarrena. Vale, baina sarretzeke, Esango neuke imaginau Andrea. Konfiantzia gaitxik. Eta igual, Andonik badakalako markau hau. Bai. Ze eduki mota. Bai, Andrea, maitxe zaitxun ordua. Es que... Baina... Cada uno con sus capacidades. Txarrena sak. Zu bezala txarrena, tú no sabes la que te viene. Vale. Hau dan ondako da, vale? Ze famatukin eukiko ginuan gau ero bat. Vale. Es que nik ez da pentsau. Bueno, famatu edo zein, famatu. Bai, alda izan aktoria, musikarixa, edo zein. Ez que nik ez da pentsau. Nik beti esaten duten erantzuna. Iban Garate eta Itziber Garmendiakin. No te lo compro para nada. Ostra, Iban Garate nik besango neban, Ai, zuek, nik ez dakit, ezkin nago en blanco. A ber, zela zan galeria zandozu? Ze famatukin eukiko zinuan gauero bat. Andrea? Ezkin nago en blanco. Igual Andreak euki dau, ja. Andreak euki dau, baina ez dauko jakon beste batzuk neukitzea, bai. Baite, kaiate. Nik esangot, jode horrein egatu terri arberi izena. Enbat alora dekua. Ai. Bai, beitu. Niko. Hori da, Nikokin. Niko. Osa, batzuk ezagutuko zue, como guazeneko Niko. Ez da Rubixua. Hori da, guazenen agertzen zara. Guazeneko Niko edo Niko aktoria. Nik esan biot, Iban Garate, porque te lo compro, me ha gustau. Eta gero... Da nik neskia Eire. Esangoran, Inigo Gaztesi bai. Qué raro! Eire, esan dau. Bai. Baina, ja esagutzen gara. Las caras van las caras. Badakit beran erantzunak. Zuk zein esan duzu barkatu? Nik esan dut, Iban Garate, eta gero Inigo Gaztesi. Zin da hori? Argi gorriak ekua. Bai. Ez neban ezagutzen eta horre ezagutu guinoa. Miratu. Vale, noizbait baten DM-ak, hau da, mezu pribatuak, instakuak edo analakoa irakurri dozue. Besteren batena? Beste batena, lagun batena, bikote batena... Mobila hartu eta... Mobila lapurtu eta bere... Sekula. Eta WhatsAppa bez. Sekula. Ez. Vale. Bain proba bat jarriko dugu. Me cago en la puta. Vale. Andrea, zuretzat. Toma. Vale? Bai. A ver que te pongo, Zure audio lotxagarri bat erakutsi behar euskuzu, edo kipula jan? Ez que ez dakitze audio lotxagarri dauzkaten. Edo bestela alda izan zure azkenengo WhatsAppa irakurtzia. Nire azkenengo WhatsAppa irakurri. Ontxe bertan, No sé si te está convenciendo mucho hau, baina bueno. Zer jolasak. Bai, nire oto geixa, boin ja sartu garala. Nire azkenengo WhatsAppa,
ontxe bertan kuadriako aldu dana, izan da bindala 4 minutu, eta izan da kuadriako bat epi aldu ditzu, kuadriako beste baten argazkiak bere lehenengo lan importante eta elegantian, eta izan da elegante, pero no mucho, jajaja. Vale. Maite, zure azkenengo argazkixa galerixan daukozuna erakutzi, edo kipula jan? Ez que, zeitzen dugun ez gatiaren kipula. Gero honekin makarroion batzuk, arroz bat. Ba baitu, zuena. Zuenetan. Ai, potxolos garen. Ja, nibe eguria da. Eta, bale, galeriako lehenengo argazkixa. Galeriako lehenengoa. A ber, guazen ikustera, ez que dauzkatemen 15.500 dairo eta mazazpi argazki, eta Zen bada, eskazu? Ez dakit, ontsen zango zuet. Nola alda? Ai, ama, babeitu da, nere gure txakurra, lur. A ber. Oindara 2 urte hiltzan, ja. Lasai. Neria da, nire amaman argazki bat. Osa, gainera da, beste mobil batekoa, ez da iPhonekoa, lur. Zepolitxa, hor mingaitxuak enkampuan. Bai, bulldog bat. Majo bat zan. Neria nere amama. Zurrun kasko itxe ba. Neria bebai da nere amama. Eta ni... Ai, ama Maite, zelako foto barregarritxa. Ai, zintxane... Ikusi zure amama, no puedo más con esta vida. No puedo más con esta vida. Enfokau alda hor. Gero aldugu jarri. Eta gero, bueno, besteala, urrengoa da hau, nitan ere lenguzina, oza, gauza hori naiz ni, ketxuako jertze batekin. Ai, ama... Ando, gauza gaixo dauzko? Ez, nik uste honekin pixkatxo bat, bueno... Ez dutasun nahi... Aber noiz bait goztin indotzuen. Bai. Bai. Indotzuen, bale. Eta zuek indozue. Bai. Zeini. Esan inbia da zeini. Nik asko... Ze egiz esaten botzut, Instagrametik azken aldixan, egon da pertsona bat baino gehiago idazten. Ai, bai famosua da la mentikua. Famosua, de repente. Eta batzutan da, en plan, Maiti. Zela esan bitzute zet. Ze gainera azten dia igual, berbetan edukixan inguruan, eta bukatzen da betipo como tirándote la pullata, en plan. Bai, nik daukat, galdera bat bixontzat, nego zu erantzun da, ez zuen nahi ez, bestela. Ez zu erantzun zuk, Ja. Ez ki, ignorau bai, oza, alnai zartu WhatsAppien eta begiratu, baina ez dut nahi. Zuk neri artistikoki, beste norbaitekin, inbiako bazinun, erekin editzen duzun gauzak zeinekin ingo zinu zen. Zera zurekin? Osea, tipo, basartadia, nerekin jun gauza kubritzera, nerekin jun bideoak itxera, ando, lako gauzak zepentzatzen duzu. Zeinekin ingo neban, oza, eduki sortzaile bat izan biada... Edo ez, beste pertsona bat. Beitu, baldin bada eduki sortzaile bat, esango neban adibidez, aneurreztikin oso gustora ingo nebala lan, baldin bada bergarako norbait... Ez da bali oier? Entzun, esan behan egan oierrekin, edo bestela Nekane Muñoz, hemen goienan itxen da bela lan bebai, iruditzajat pertsona bat oso zentzuduna eta oso ondo lan itxen da bela, horrek zango neban. Vale, eta zuk ez bazinun ningo guko atala, Ibon eta Lainekin, zeinekin ningo zinun? Beste zeinekin. Joder, gazteakua, así os vende. Ez, Bi pertsona. Bi pertsona. Baina gazteakuak edo... Niesuna? Idita berezikin. Julen idigorazta berezikin. Hala, pues ya está, ya aldogo pasa burren batadera. Bai, gogoan eukan matematik usteko kipulia jaten. Nahi dozu? Ez. Esaten dabe oso nadala, osasuna. Bai, ez depuratzeko gorputza. A ber, nik olizua bai, baina kipulo bat ola euskal. Igual urrengorako lagako dugu hau, ez? Beste jokure matekarriko kipuliakien. Eta nik ustot, ja, maitzen azteko, azkenengo tragua hartzeko ordu aldu dala, así que azkenengo atxera. Goiaz. Azkena eta atxera. Pena handiz, heldu da azkenengo tragua hartzeko ordua, eta maite dauzkago, 3 galdera zuretzat, denboraldi honetan, gonbidatuei egingo dutzegunak, 3 berdinak izango dira. Eta lehenengoa da, zein da zure agendan daukasun, pertsona famatu edo ezagunean, zenbakixa, eta ia zela lortu duzun. Vale. Benito Lertxundi. Ke? Benetan? Bai. Paseu jaitxitarako. Vale. Eta zela lortu neban. Unibertsitatean gebizen eitzen lan bat, zala euskal artisten inguruan, eta Benito Lertxundi zenbakixa lortu neban, beran alabian bitxartez. Katxina, uste no da? Katxina? Ez da joit. Gratxina? Ez da gizala, nolako zozera. Graxina ez da? Bueno, da igual. Joder, azkarren. Ostra, bastante top,
hori Euskalduna, eta... International bai? De repente bat gial. Ez. Natalia Lakunzana. Ella! Eta WhatsAppa bidali notzan, eta erantzun sostan. Bromaza. Bai. Eta zen jatzun. Ez que ikusi ginen, izinula zuzeneko bat, eta beraken izinula berba. Hori da. Urrengo egunean, daba aretuan elkartu ginen, egon ginen berbetan, super jatorra. Aita enamorada. Obvio. Aita enamorada. Bueno. Zein? Vale. Dame bat. Bueno, matxe gonzan. Bai, zenbat diru gaitxik jarriko zinen leku publiko baten biluzik. Adibidez. Zora luzeko plaza, erdixan. Hombre, hor, pixka geixau, baina beste nun baitzen igual bokadillo bat eta piruleta. Ez baldin badozta ezagutzen inok. Imaginau, Donostiko portuan maite, Juantxoko bokadillo bat jaten biluzik hor. Como una musa. Sí, tranquilamente. Literuntz. Ez dakit, zora luzen, pixka geixau bai. Porque zure erresa da, no? Zora luzen zenbat eskatuko zeinuan. Venga, alkatiak nitxeko berba, a ver si llegamos. Ez dakit. 2000. Bakar? 5000. Bueno, a ver, claro, es que gero gauzia da, jendiak alkozostan argazkixaketara edo hola. Osea, izango zan momentu baten da jazta edo... Ando. Bai, alko zeden, claro. Hombre, orduan igo. Es que orduan nik derechos de imagen. Todas las vergüenzas horrela. Nik derechos de imagen eskatuko neban, no se vale. Vale, eta azkena, zen eixo duzu zure WhatsAppeko elkarrizketanak publikoki erakustia edo zure bizitzako momentu ridikulo batekin telesail bat itxia. Bizitzako edo zen momentu ridikulo hartu eta itxen dozu kriston zerixia. Eta zela dituko zan. Zela dituko zan. Las vergüenzas de Maite. O Maite kutxuna. No, amamos fuertemente. Egon ginen berbetan Maite kutxunana, bere momentuan... No, zuek. Igual demoraldi berri bat dator. Primeran, deitxu. Aiama... Zeinekin inbida berba... Eta zeinekin gozan, de ti. Benjart. Benjart, ulia iguala dakau. Atzatik anola? Bai. Benjartei igual una experiencia zoran euskeria ikasteko, porque esan doetxut. Hori kasitzen da. Bai. Hori bai, ikasteko, experiencia. Bueno, eta hain daukogu galdera pozoitxua. Ai, Dios. Vale? Demoraldi honetan daukogu galdera pozoitxua dala. Aurreko ataleko gonbidatuak galdera bat laga dau zuretzat, ez daki zu sinala. Orduan, zabaldu, irakurri, eta zintzotasun guztiakin erantzun biako dozu. Eta gero ja, atala bukatzen dugunean, lagako zuzuk beste galdera bat. Irakurri altuan. Zer da sekula eindozun gauza ilegalena eta esana damutzen? Zer da? Ostra, pentsau inbiadot. Ilegalena. Hori da... Zera legala. Claro, es que... Alda izan alegal. Un vacío legal. Andrea, zu, bitxartian, bera pentsatzen daren bitxartian, ze gaiztok erin dituzu? A ber, eta ez dau balio esatia txikitan txutxe den dara joten nintzen eta piruleta bat lapurtzen eban. A ber, eske... A ber, oso legala ez dakit dan, eta, bueno, damutzen ez nahiz damutzen, sarian daren irudixak hartu, zure edukisa itxeko. Andrea! Ez damutzen, eso es ilegal, eres. Tienen copyright. Eta ez dakit zein dugun ilegala. Ni ez naiz damutzen bez, eta herrialde batetik iezin eban, multa bat ordaindu gabe lagata. Ando. Eta diru desente esan, En busca, En busca y captura. Zuek nik ez dut inolako gauzaik, mi vida es aburridísima orduan. Vale, nik esangot nakala salaketa bat. Empieza fuerte. Gaztia huak inanean, ze gaztia gara ondiokan. Hori da. Ascensore bat blokeatziarren, baina enitzan izani. Eta auki ginuan juizio eta dana. Zezabiz ezaten? Bueno, lasai, Maite. Guk kuadrian inginuan gizarte... Zerbitzuak, bai, Bergaran. Litruak itxiarren usondon. Ando. Beste ilegalidad. Ando, nago geratzen hashtag xoked. Bai, @nagore badakizein dan, gogoratuko da horrena. Hombre, ez nik beste lain duten gauza ilegalenak, tipo, zeo zela purtu, edo... A ber, alakuak asko gongo deian, ikusten. Bai. Zeo, despistian esto zu ordaitzen, zeo, ze... Bai. Ez ki ez da, zuek, nik ez dakit.
Ez, guk, benetan, iezin ginoan herrialde horretatik multa hori lagata, ez dut esango segaitxi zan. Hori potentia da, Eta ni gainera neuan en plan, eski ikusiko oso aeroportuan geratu enbiado osten ere izenak, a ber, gero azteza fantasia bat montatzen. Lasai esan eze oso, ez neban ilinor, Hombre, espero, porque estela ya igual compliziagada, no? Daniel Sancho, de repente. Espere, bukatzen juteko daukazuen minutu bat itxeko nahi dozunan inguruko promozioa. Izan leike zure zehose, gustatzen gatzun talde batena, ikuskizun batena... Zora luzena. Promozioa itxe. Bai. Vale, soa luzeko jaixen inguruan berba ingo dotzuet, superguai dare. Segaitxik, bera dalako DJ. Bueno, DJ, geixen bat naiz, galtza gorri, dala soa luzeko... Tipo xaxau. Hori da, jai asamblada eta hori dana. Eta egisa da, askotan, soa luzeko jaixeri pasatzen jakue, mendaroko jaixa diala, mutrikukuak usten dobe bai, eta kriston kontzertuak eruaten dituzte edo... Entzat, diru pixka gaixo. Matza da bala. Eta, karo, sora luze batian gara la 4 y el del tambor. Ella es la del tambor. Baterixan apunta una. Circo, sorpresa. Bai, askotan gertatzen jaku, jende oso gutxi tortzen dala edo hola, baina Andreak esan daben moduan, kriston ambientea dau, txosnagunian, txosna bat dakagula, baina txosnagunia ditzen jako bai. Eta kontzertuak zubi baten gainean izaten dira, hori jende asko bezin dago, ez? Ibai gainean dira. Eta gixeak kriston ambientea goten dala, Osea, nila urte batzuk ez nahizela jun, baina... Urte nahi jun ginke. Gaztiagoa ginean, eskeneri fetxa gaitxik askotan egatu tortzen. Eske jende asko... Izaten dau, ustaia bukaeran, bai. Eta askotan ja, ni ustaia bukaeran... Bueno, ni banago ni jomonez. Bai. Eta bueno, ez dakit, zoze geixau... Ez que nahi neban anekdota bat kontatzia, ez dakit sartuko dan... Bai, sartzen da. Oindala gutxi, gaztea sariak ospatu zian. Bai. Eta... Ke miedo. Apresan bera den. Eta elkartu ginen, irurok Euskalduna kanpuan. Eta junginan trago batzuk eskatzera, eta esate bost Andreak. Maite! Aspaldixan ez duzula igotzen argazkirik zure haitxitxan mezuekin ta. Esan biharra daukou, gidoia ditzen gendenian, horre gaitxik jarri genula galderia, zure haitxitxa da maman herrira jutian. Ez que nahi neban sartzia horre, baina esan dut. Bueno, jarraitu kontatzen. Tandrak esan sostan hori, aspaldi ez duzula igotzen zure haitxitxakin mezurik, zen ere haitxitxak guasapasakan. Eta zan... Eta idazten sostan... Zora luzen berba itxen dugun moduan, plaintxiarrez, eta sarrek zora luzen herrikuek, herrikuek ez, baina itxen dabe berba legasa salzan, erantzun, eta hola, osea, TZ-ak itxen dabe esekin. Eta idazten sostan hola, eta asko gustatzen jatan, orduan esaten eban, hau igoin biadot, gelditzeko. Eta sanotzen, bueno, Andrea, eske, hilinda. Hilinda, eta bera, Andoni, zuri. Andoni, en plan, tierra, trágame. Ta, ni en plan, ai, ama, super pertsona txarra sentitzen. Porque es que, ni banek izan maiten zat, la leche, o sea, beti komentatzen balako. Eta izan zan, ai, ama, mierda, que mala persona. Baina gauzia... Bigarren aldi baten gertu. Es que claro. Gelditzen. Ose, handikan denbora batera, denbora oso gutxira, berri estopa guinan gazteako redakzioan, eta ez dakizela izan zan, esan sostazula, Maite, zara etorri biharreztakin nora? Bai, hola que se bese. Erramu zapatuan. Hori da, erramu zapatuan, o ezinan etorri edo ezara etorri behar. Ezinan etorri, igual. Ezinan etorri tani. Ez que nerea mama hilda. Osea, es que ez dakit zela itxen duten. Ez dakit zela itxen duten, baina ez dut nahi itxen. Eta basintitzen dut. Baina izan zan... Anekdotika. Karo, bizitzako gauza batzu, bai, hasta, pasatzen dira. Baina, humoretikan hartuta esan eban. Bai. Osea, pitxan bi. Hau, hastak kontau biharra zegoan hemen, Andrea. Esan behar nuen, como bien dice Merina. Oso ondo, ja, maitxu do. Maite, eskerrik asko etortzia gaitxi. Zueri. Ke ilusión. Eta baten etorri, gombitatuko tzugu berriro. Bai, esan beharra dago, guk lehenengo denboraldi bukatu, baino lehen esan ingontzala. Maite, itxen bigarren denboraldi bat. Etorren biasa. Eta ikusun dago. Así que eskerrik asko. Eta gogoratu igandean egongo gala txosnagunian gabeko 9:00 zuzenian Sartadia podcasta. Datorren astean ikusi halko duzuela bestela atala, baina gerturatu, etorri gure gana, etorri jaixetan, konsumidu, eta ondo zau. Eta Maitek ekarri dau pasta batzuk. Herrikuak. Ondo. Herritxik eta herrixandako. Eskerrik asko. Eta jandadarenak nik janditxut. Eta gogoratu ustaia bukaeran bebai.
Soa luzeko jaixak, plan txikuak. Agur zuen! Horrengor arte, agur!